Francok Madril hartu ezin duela ikusirik iparraldeko kanpainari hasiera ematen dio. 1937ko udaberri zen, Otxandio, Durango, Gernika eta bestelako bombardaketekin. Ekainaren 19an Bilbo erortzen denean Euskadin gerra amaitutzat ematen da. Aipatutako iparraldeko kanpaina Mola Generalean agindupean martxoaren 31tik aurrera biziagotu egiten da, Durango bombardatzen den egunean. Gernikako bombardaketarekin bere une garrantzitsuena eta simbolikoenera ailegatzen da.